Ongitorri denoi, Goiena Komunikazio Taldearen 25. urteurrena dela eta hilabete hauetan, erronkak berbagai izenburupean egiten ari garen mahainguru sorta honen atal berri batera. Urteurrenaren aitzakian atzera begira bakarrik ez aurrera begira ere jarri gura dugu, eta hala mahainguru bakoitza, atal edo alor bati eskaini gura diogu. Eta gaurko honetan, gure enpresak izango ditugu izpide gure enpresen erronkak, eta horretarako 3 lagun izango ditugu mahaiaren bueltan, eta zertan hasi aurretik, eurak aurkeztea egin beharreko lehenengo lana. Batetik, Ermuan jaioarren 2004an Arrasaten Zermik enpresa sortu eta egun bertako zuzendari nagusi den Asier Ibaibarriaga dugu gurekin. Bestetik, 2017 geroztik Dikar Kooperatibako zuzendari nagusi den Ester Korta Arrasaterra, eta azkenik gure 3. gonbidatua Aretxabaletetik datorkigu gaurko honetan Mondragon Unibertsitateko enpresagintza fakultateko irakaslea eta ikertzailea den Maider Elortza da bera. Maider, Asier eta Ester, ongitorri, hiruroi ere, mahainguru honetara, ongitorri, eta hasteko eta behin, eskerrik asko, gaurko gure gonbidapena onartzearren, esan dugu, etorkizunera begira jarriko garela, gure enpresek, dituzuen erronken inguran egingo dugula berba, akaso baina, egin beharreko lehenengo gauza da, gaian kokatzea, ezta? Edo momentu honetan, egoera zein den aztertzea. Eta horixe, galdetuko dizuet, momentu honetan, testuinguru ekonomikoa enpresendako Maider adibidez, zela ikusten duzu, zein da testuinguru hori Debagoieneko Euskal Herriko enpresendako? Nik esango nauen egoera konplexua dela. Bai, Debagoienako, Euskadiko eta mundu mailako enpresendako, ez? Zeratik, faktorez berdinagatik. Faktore geopolitiko, faktore ekonomikoak, trantzizio asko gaigabitz pairatzen, ez? Bai, energetikoa, digitalizazioa, demografikoa besango gauen, ez? Egu unibertsitate mailan bai, trantzizio horrek eragin handia dauko gugan, ez? Eta egisa da, Debagoienako enpresak bai dabitzela igual egoera horreitara zela gaitxez, moldatzen, baina bai da hau erronka handia eta ziurgabetasuna handia dauelako bat ez bez, eta bertara zelan egokitzu, ze aldaketa egin, aldaketa honidanetara zelan moldatu, erronka handia dago hortan, eta uste dugu bertara moldatu izateko gaitasun berrixak landu bihar diela, ez? Eta hortarako gaz, unibertsitate moduan talentu berrixabe hortara egokitzeko. Hainbat gai aipatu dituzu, Maider, eta hori joango gara gaur saioan zehar aztertzen eta horietan arreta jartzen. Ester, zuek, zela ikusten duzu? Maiderrek esan dabe moduan, ez? Erronkak anitza dira, arlo desberdinetan, eta gaur egungo momentu ikusitean, bai ikusten dutena, apuntau da bena, ez? Ziurgabetasun hori. Egunero jaikitzega, eta albisteak zabaltzen dabe eguna, eta normalian Trumpek esan, egin daben zehozekin, ez? Eta justo egunero alako albiste batekin esnatziak ekartzen da, ondorioz ekartzen da bena, ziurgabetasun hortan enpresa mailan izaten da, bai, merkatu finantzieroak soratu egiten diala, enpresak inbertitzik ez da bela nahi, edozeinek erosterako orduan beldurra edo sortzen da, orduan konsumidoreen habito horrek aldatzen doaz, eta guzti horrek eragiten duna atzetik da ekonomiak berak gelditzen juten dela. Orduan, egoera hau gaur egun jakintasuna da zer gertauko dan bihar, eta egunetik egunera gestionatzea enpresa bat, ez tezu aldatzen estrategia bat, luzera begiratu behar da, eta motzean pasatzen dena, ea topatzen duen modua erosoen, edo... Norabite surfeatzen jakin behar da, ez da? Bai, surfbeniko surfein behar da, bai. Asier, zeuk ere, bat egiten duzu? Bai, erabatadoz nahu. Uste dut hor, gertatu dela azken urteetan, uste genuela sistema askoz begonkorra bazala, eta batean gertatu da pandemia, gertatu da beste faktore batzuk horreko batzen haze, txipen krisia eta gonzan garai hori. Nola batean geratzen zaren, mundua jarretzen dago eta zu ostera geldiz, da? Horren, nire uste dut, bai garri dotzagula oso sistema haula dela, eta erabaki batzuk
bai politikoak izan zein nazioarteko gerrak eta izugarrizko eragina daukiela gure egunerokoan, eta oin egon zeinkela produktu egoki bateakin, baina bapatean txipak desagertu dienez, ero arantzelak agertu dienez, bapatean jokoskapo geratzen zare, orduan, pizkate egon gara hortan gauz, orduan, egon kortasun horri, argi dau, bakoitzak gure jendian ganda sinisten dugula eta uste dut eskulan eta ona daukagula, eta gaitasuna mugitzeko beba ez gaila egoten azkeko mugitu arte, baina egiza da, geroz da momentu azkarra bat diela eta geure esku ez dauzen gauza asko. Horixe, testuinguru orokor horretan kokatuta, guazen, hainbat alorretan, ez, dauden erronkak edo behintzat erronka moduan identifikatu ditugun gaiak izpide hartzera, eta hasi, lehiakortasunaren inguruan hitz egiten hasi beharko dugu, esan ere, pentsatzen dut, enpresen helburuetako bat horixe dela, ez da, lehiakortasuna hori mantentzea behintzat. Azaldu dituzuen testuinguru horretan, Asier, zelari zarete, ez, lehiakortasuna mantendu gura horretan? Adibidez, inteligentzia artifiziala, beste ez da entzuten. Eta horre pizkat amoraz, askotan izaten dira oso atzetik interesak egoten dira. Ez da izaten benetan teknologia guztia hortara joango dara. Egia da horrek, ekarko da bera eraldaketa bat. Nik batzen naz bebai, adibidez, teknologia 4.0 guzti hori eta IoT, eta nola baite, informazio guztia zarera igoko zala, sistema denak automatizatuko benitula, eta horrek sortzen du ikara bat azkenean, orduan, emoten du, ez basa hortan moldatzen, atzean geratuko zarela. Orduan, nik ustot, bai gure kasuan adibidez, ingenieritza bat garenez, elektronika gainera oso azkar doian kontu bada, orduan gu saiatzen garena da ez atzea geratzen, hoiei bat atentu egon, baina ez gara ere itxutzen hortan, ze askotan alegin handi bat egiten baduzu teknologia kontu batekin gertaleike bai hori handik 3 urtera bertan bera geratzea. Adibidez, oin aldiz emoten da batzea berriztagarriak badatu zela, baina zazo baten berriztagarriak zian hori da etorkizuna. Orduan, ni pizkat zalantzan jartzen dut olako boom moiek teknologikoak izaten dira, eta orduan eragiten oskoe, zezanik ez eragin joi, ez da ingenieritza gabiltzan da, orduan, gure kasuan izaten da egunero aztertu, nundi di joan ze teknologia, baina baitxabe bezeroekin joan, bezeroak ze eurekin eitzegin, eurak ze behar izan dauzkaten, da orduan, munduari kasu egin, baina hurbilekoari be bai. Zentzu horretan, Ester, dikarren adibidez, pentsatzen du mundu mailan asko esportatzen duzunez, mundu mailan lehiakide ugari izango dituzuela, zela mantendu, ez? Zela izan lehiakorrak, hainbeste kompetentziaren artean. Bai, hemen guk estrategia o lehiakortasuna lantzerakoan, nahitzat mintzat gakua o giltzarredia erresilientzia bat sortzia eta gero eraldatzeko gaitasuna. Nahitzat bi klabe dira eta horretan egiten duzuna eta estrategia bideratzen duzun lekura bideratzen duzuna, azkenean dana dugu proiektu proiektua garbi egonda lantze dituzu estrategiak eta hor balantza bat egin behar duzu, ezin duzu, berak komentatzen zuen moduan Asierrek, ezin duzu fokalizatu bakarrik merkatutan, ez produktuan, ez teknologian, baizik eta hiruretan, negozioa jakitiko noruzko eraman, baina bestalde batetik kudeaketan ere bai, horre ezin duzu atzea gehatu, efizientzia lortu behar duzu, zure bezoroek gogobetasuna hobetzen jutea, eta barruko operazio guztia zela egiten dion. Orduan, behar duzu, danera zabaldu, eta ez bakarrik puntu baten, eta klabe izaten gona, eraldaketa. Osea, zure gaitasuna, eta horre sortuko izu erresilientzia, kanpokaldean pasatzen dien gauzei, surfeatze hortara, ez? Zela egokitzen zean, eta zela momentuan, etortzen dian egoera gogorra dira, baina horrek harrapau eta jarraitu zure bidearekin zanez. Bakin nora joan nahi detan, bidea aldatu berko dut, baina nire puntura jauko nahiz. Malgutasuna erakutsiaz, baina helburu finko batekin, ez da? Bai, eta danak, esaten duzuna, estrategia mailan puntu guztiak landuaz, ez bat bakarrik, bezik eta osotasunean. Maider, zentzu horretan, beste herrialde batzutan, beste baldintza batzutan lan egiten duten enpresen aurrean, nola lehiatu, ez? Edo nola mantendu dezakete euren lehiakortasuna hemengo enpresek? Nik uste dut hor garrantzitsua dela, geure nortasuna mantentzia, ez? Geure
hemen batzuagaz kooperatiba tigatozenak, orduen, bai daukaguna da, gure nortasuna mantendu biharra, eta azkenean ez da bakarrik, komentatzen zabiena, ez da bakarrik kalitatezko produktu bat eskaintzia, edo kostuekin ezin du konpetiru, ez? Inbidi duguna da, berrikuntzara bultzatu, teknologia berriak ditugu, ezin gare bakarrik itxutu, ez? Teknologia berriak eta bakarrik hortan pentsau, apurra de bai, bezeruak. Zer gure dau bezeruak, ez? Bezerua nazioarte mailan azkenean behar eta konportamentu ezberdinak dituzte, ezautzia oso ondo bezero horren naixak, beharrak zintzu dien, eta apur bat hortara adaptatzia, ez? Eta hortara moldatzia, eta ezagutzia, ez? Da, adibin artifizialak bai bultzatzen duzku, apur bat ezagutza horrek eukializetia, ez? Eta ni ustez, gaur egun asko hitz egiten da pertsonalizazioan inguruan, kalitatea inguruan, orden guk igual balio hortatik saldu apur bat lehiakorrauak izen beste enpresa batzuk konparatuz gero. Asier eta Ester hortik ikusten duzu, baliotik... Guztiz ados, gu azkenean ezin deu konpetitu Txinako produktuekin, ez baldin bada balore erantzi bat ematen diogu berezitasun bat, ezberdintasun bat. Hori ez baldin badago ez dute gure produktu erosiko prezioa bakarri balioko dut, orduan ez da lehiakorra izaterik, hor ez da ezin dugu horra. Ez plus hori behar zaio, ez da norberaren produktuari. Kasuan bai. Nik egituko nuke behitxabe, Euskal Herrian urte askoan jakin izan duguna moldatzen, egoera berritxetara, nik godatzen ez dakite horbea bat, eskopetak egiten hasi izan, eros bizikta egin zituen. Orduan, hori pentsatzako eraldaketa den, orduan, nik uste dut Euskaldunok ez duela eukitzen bilurrik aldaketari, eta gero baitxabe daukagula bai urtetako esperientzia. Eta hemen esperientzia asko badau partekatzia bai kooperatiben artean, enpresun artean, orduan, badau filosofia bat be, egoera honen aurrean zein enki alkarrekin, eta egoera oso gogor bat egitxuko balitz, nik uste dut kapaz izango inakela, bere denbora beharko daunke, baina norabide bat hartzeko, orduan, pizkat lasaitasun hortatik behustot erantzuten dugula. Badakigu mundua hor dagoela, baina neure adoz nauzuekin, bezeroak zen dira, geupe bezeroari zizkini dutzago ze, beste ereduek, bestean bezero hori beste eraldatu ingo da bere bai, eta nortasunan parte hori nire uste garantzu dela, oitxu bat gara gu, erabatera bizaten geure kulturakin eta geure gauzekin, ez dakagula sartan mundura holako premiarik mundura zabaltzeko edo munduan egokitzeko, orduan, pizkat hori nire uste gure nortasunan parte dela. Ziurgabetasuna aipatu duzu zuek biok hasi, hirurak aipatu duzu hasieran, ziurgabetasuna aspaldion, nazioarteko merkatuetatik dator, arantzelak direla, zuk esan duzu, Ester, ia gozaldu egunero albiste ekonomiko batekin gozaltzen dugu, egun batean bat eta hurrengoan bestea, zentzu horretan, eta zuen kasuan, nazioarteko merkatuek duten pisu hori ikusita, nola zarete bizitzen hau dana, eta nola egiten diozue aurre honi, eta nola egingo diozue aurre, ze honek badirudi luzerako bidea dakarrela, ala? Bai, gure kasuan pixkat ulertzeko ez, dikarrek eguneko 98 kanpo merkatuetan saltzen du, eta hortik estatu batuetan eguneko 80. Beraz, gaur eguneko arantzelekin sortu den gerra, merkataritza gerra hau, guri zuzenean jotze dugu, eta hasiera batetik geuzkan aurreko urtean, gainera plan estrategikoa aurreko urtean justo landu zen, zelabait hankaz gora jartzei du. Plan bat egin dezu, pasado dezu urte erdi lantzen, eta urte erdiko lana hankaz gora, eta berriz ere hausnarketak egin behar, eta gainera hausnarketa hori egin behar da prozesu askar baten, zela egokitu, realitatea desberdina da, ez da bakarrik kostuak igotzen diala, ze kostua eguneko 10 da gaur, bihar ez dakigu, ikusi behar, hondik zela bukatzen den pelikula, baina kostu igoeraz haratago, dago, komentatzen genuena, ekonomian beraren gelditzea, estatu batuetako ekonomia geratuta dago. Orduan, hori da problema. Problema hundiena hori bera da. Hori salmenta gutxiago dira eta batean egokitu emerdezu. Eta hori zela bizitzen da gaizki. Gaizki da non nahi deu astea, da non nahi deu benefizio batzuk egokitzea. Eta momentu batzuetan, hori ez da posible izaten. Guzitzen duguna, urte askoan, nik uste dut, jakin izan dugula, enpresa bera
resilientzia hori sortzen, azkenean alde finantzierotik hortan lan egin behar da urtetan. Ez da urte baten egiten duzun lehena, batiz kooperatibak, ez daukagulako kanpo kapital bat sartzeko aukerarik, eta urtetan lantzen da, eta momentuan harrapatze gaitu fuerte, eta horrek emate izu esperantza proiektu garbi badauku, proiektu edukita eta fuerte egon da, ajusteak egin berdianak, ez dira gogokoak, noski, eta gero pausuak gogor lanian geratzen garenak, gogor proiektu berriz aurrera atatzeko, eta lehengo bidera ere emateko. Amerikako estatu batuetara hainbeste esportatuta, eta egoera ikusita, uste duzen igual beste merkatu batzuk zabaltzeko ordua dela, ez? Zuen inguruan, ez? Antzerako egoeran egoin daitezkenak ari zarete, ari dira, beste gauza batzuk aztertzen? Bai, estrategiak hortik joan lehizke, ez beste nazio batzutan saiatzea, baina gure sektore ikusitza zaila egiten da hortik igez egitea. Esango goinuke, arma zibilak 80% estatu batzutan saltzen da, orduan 80 eukitzea diversifikazio handia egitea da, badare aukerak eta hortik joango gea. Garbi dugu, Kanadara, Sudafrika, badarela herrialde konkretu batzu lantzeke darenak, hortan ipini behar deula momentuan fokoa eta bideratu, badare alako estrategiak. Asier, zuen kasuan, akaso hainbeste ez duzue kanpora begira ekoizten, baina bai kanpora begira ekoizten dutenendako edo saltzen dutenendako, ez da? Bai. Guk azkenean zerbitzua eskaintzen dugu eta gu produktua garatzen dugu eta gero produktu hori saldu itzen du gure bezeruak. Nik uste dut bai eragiten bat zurekin, eragiten dugu bai era psikologikoan bai asko. Ez dara bakarrik koste ekonomikoa, baizik eta egin dozuzan planak, langilegoa bera be motivazioan be eragiten dago uste honek. Enboten da joan bat batean orduan ez gara ziko Ameriketan saltzen zetoreko jaku, ez da normala da horrek horreko danbada sortzea zer eta pertsona batek irabaki dabelako momentu batean eraldatzea guztia. Orduan, lehen zan duten hasieran, gure ahultasuna munduan aurrien, ez da, produktua dakazu gaur asko gauza bat, baina ezin saldu, ez dakit nork irabaki dabelako ez da izarantzen, ez. Orduan nik uste dut, horren hau izaten da, horren momentu horri eustia, hau da urtietan metatu osun bizkat irabazik egiba oso horre utzi bar jako, egoen hauek utzi marizatenak, egon kortu arte hori neuneko amarra da, baina auskalo ez da, orduan, horre egoten dira gastu asko, egoten da inefizientzia handisa, zein godogu, berriz pentsatu behar dira egindako estrategiak, eta orduan, guzti hori etortzen da berrikusketa bat, eta orduan hori ez da erosua, ez da efikazabez, baina horti pasai mazara, eta orduan, Nire horra askotan saltzeaz hitz egiten da, baina erosten da kanpotik, ez? Kanpoko merkatuetatik. Nik hori azken aldizan asu namaritu dut, baita ere Espainia bera ere, azkenean bai aeroportuak eta dauden sarrerak estatuak kudeatzen dituen dino, orduan hor materiala asko goten da geldituta ere. Eta interes Txinatik edo Euskal Honundik importatzen baldin baduzu produktu bat, ikaragarria da, baina azken aldian gutxien espero zuen produktu bat hori hilabete geldi goten da bertan. Eta ez daukazu, nahiz da papelu guztiak erakutzita bar, eurak esan arte, ez dago. Eta orduan, horbetan eragiten dago. Maider, zuek unibertsitatetik nola ikusten duzu egoera hau guztia? Nola ikusten duzu nazioarteko merkatuen egoera, Euskal daude dagoeneko enpresak nazioarteko merkatu horietan? Guke bai ikusten duguna da unibertsitate moduan, ez? Azkenean gugabitzena da talentua sortzen, etorkizuneko, ez? Langile horreik ezten. Eta orduen bai ikusten duguna da oso garrantzitsua dela ikasle honek bai ukitzia ikuspegi kultura global hau. Eta orduen, egoera ezberdinak, erronka ezberdinak jartzen ditugu mahai gainean, ikasleak ikasteko, egoera, ziurgabetasun egoera honik dazen aurrian zelan landu biko zaibien, eta horretaz gain bai ziurtatzen dugu lau urteetan zier, atzerriko esperientzia bat bizitzen daue, taldian, bakarka, eta enpresa ezberdinak bizitatzeko aukera izaten dabe. Orden, bai gare konstiente gare unibertsitate moduan, bai dauela erronka handi bat eta etorkizunera begira bai ezin biditxugula langileok hortara.
Urrengo gaiak aurreratu dituzu, Maider, talentua hitz egin duzu, etorkizuneko abilesien inguruan hitz egin duzu, talentuaren inguruan, talentuaren gaina jarriko dugu fokoa izan ere, azken urteotan, enpresen inguruan, enpresen etorkizunaren, lehiakortasunaren inguruan, talentuaz asko hitz egiten da, talentua mantentzeaz, talentua sustatzeaz, eta batek esango du, talentuaz hitz egiten duguna, baina zeri buruz ari gara, eta zentzu horretan adibidez zuek Asier, izan ere, Zermik Bailara elkartearen barruan dago, beste hainbat enpresekin batera, eta hor, duela pare bat urte jardunaldi batzuk egin zen dituzten talentuaren inguruan. Zer da talentua? Nik zer nahiko nuke talentua ez dela bakarrik jakinduriaz lotutako pertsona bat edo. Nik izango nuke talentua dela baita ere garbitzaileak, ilapaindegiak, okindegiak, talentuan falta izango dugula esaten dugunean, eskulana falta dugu. Eta eskulana, enpresa batzuk beharko dugu, igual, ingeniaritza beharko dugu, baina beste batzuk beharko dabe, eta orduan, ni bai guztot nabaritu dela, enpresa txiki asko edo autonomo asko bertan bera lagatzen ari diela euren jarduna, ezta? Eta debagoinan hori nabaritu da, eta Baiaran enpresetan bintzat detektatu genuen izan zen eskulana falta beharko dugula. Ez dela bakarrik nik ingenieroa beharko ditut, baina beste enpresa batzuetan soldadorea beharko dituzte, edo beharko dituzte bestelako margoketan ingo daben pertsonak. Orduan, hori bai da erronka handi bat bizi beharko daben herri honek, tipak jakin beharko dugu ere eurak zelan erakarri, eurak ere zelan txertatu gero kulturara, kooperatibo mundura, herrialde honen kulturara, lana nola egiten den, pizkat lanaz gain, azkenean gauza asko daukagu, ez da, orduan hor, jardunaldi batzuk antolatu genituen, bat talentuan nola retenitu, enpresa txikizentzat, gero da zailagoa da, jenteak hiriburutara jotzeko joera dauka, eta holako Baiara baten Gasteiz edo Donosti edo Bilbo aldera jun, eta mengo enpresa geratuko gara jende gabe. Orduan egin behar duguna, geuk ere, erakarri bihurtu Baiara, eta orduan, hortik, hoxe zeiatu gara hau ez da, pizkat, ze behar izan daukate, ez da baldintza ekonomiko ez gain, ze eskaintza kultural da hon, ze komunikazio daukan gune honek, etxe bizitza mailan ze ez erreztasun dauzkagun, orduan, gauza asko dauz, ez? Orduan, horren atzian gauza asko dauz, baina, hori horretarako landu. Talentua ez dela orduan bakarrik enpresa kontua, talentua mantentzea ez dela enpresen kontua bakarrik. Ez, nik uste dut orokorra dala, danien uste gertatzen gakoela, herri txikisetan eta negozio txikisa bertan bera geratzen ari dira, horiek ematen zeben erdertasunakin eta aberastasunakin, eta ja zen merkatu zentrala ondizetan jo dugu, hiriburuetan jo dugu, eta oine jote zera eta laster ez dugu ekiko iturgin ipez edo kosta egiten da gremio txiki horrek oso garantzitsua dienak gure egunerokoan, kulturalki eta edo zapata izan behurape bai, edo gauza asko ez, orduan, talentua faltako esango dago asko, lotzen du beti jakinduriakin. Jakinduriako beharko da jentia, baina oroar behar du jentia, nik uste dut. Zuendako ere gai garrantzitsua da, talentuarena. Bai, azkenean, bera komentatu duna, arazo demografikoa badator, eta garbi dago, horre berak beste erronka batzu dator zela, kanpoko jendean beharra egongo da, eskulana beharko dalako, baina nik talentua ezberba egiten dutan, ez da bakarrik igual jakintza, bai da gaitasuna ukitzea, eta nik orientatzen dut eraldatzeko, jendeak gai izatea, momentuko balanetara egokitzea. Garbi dauko teknologia etorriko dela, eta gu ezin dugu jarraitu egiten oindala egun urte bezala lana. Orduan, gure lanak aldatzen jungo dira, eraldatzen jungo dira, noruzko, hor zailago da, baina hortarako gaitasun auki behar dugu, ez? Eta nik garbi daukatena da, bere egunean, hasiera baten ni lanera sartu nintzanean, nire sarrera izan zen, hor aukeratu egiten dituzten, asko genden, aukeratu egiten dituzten, oina hasiera enpresak geu jendia erakarri egin behar dugu, enpresa guztau bertzaile, gure proiektu guztau bertzaile, hori dana komunikatu egin behar dugu, eta hor lan bat egin behar da, atzetik, enpresa bezala,
baina nik uste dut ondik eta enpresak ardura gehiago hartu behar deula, lehenengoko koherenteak izaten, esate du talentuakin problema bat izango deula, baina gero ordaintzerako orduan, ez dakit pres gauden ordaintzeko, lehiakortasuna medio, eta hor koherentzia hori abar zela, pixkat bere lekura eraman tendan, eta gero bestalde batetik zela gaitzen ditugun. Enpresa aldetik, eta seguru izan behar dula unibertsitateekin, kooperazioetan, gu ez gara unibertsitateak, baina gaituen behar du gu dauzkun langilea behin eta batizpa kooperatibatan, bazkideak ni urte pila neho dikarren, urte horretan, jun behar izan dut, gaitzen, gauza desberdinetan, ikasten, kompetentzia desberdinak hartzen, eta hori dana, pixka proaktiboki egin beharko genuke, hartzen duenak oso ondo, obede gai egiten du, baina nik uste dut bi aldetatik, ez. Arazo ipintzen du mai gainean, baina pagatzerako orduan ez geha koherentzia berdinakin, eta bestalde batetik ez da, igual formakuntzak edo gaitasun horrek, ez da formakuntza bakarrik, ez da ezagutzan da gaitasuna. Horre, akaso malgutasun hori izaten, ez? Langileak eurek ere, edo... Opostu eraldatzen deneran, eurak ere, hortara zela egokitu. Aldatu egin behar da, egunero itxen duzuna, ez, oin hori ez, oin beste hau, baina hau behar da, hau ez. Eta hori, ulertzen, eta pintzen, enpresen aldetik, deuzkogun errekurtsoak. Unibertsitateak horretan, zer esan du, zertan zabiltzate, Maider? Guztiz bat natorre esan duzuenakin, gure kasuan, ezagutza teknikoaz gain, kompetentziak lantzen ditugu, justu esan da horitza, kompetentziak, kompetentzia pentsakera kritiko bat izaten, adimen artifizialak ekarri ditu jakintza asko, baina ez guk gare pertsonok, talentua dugun pertsono danok, gara pentsakera kritiko hori ukibiogunak, kompetentzia digitala, ikuspegi global hori, lehen nazioarteko gebitzena komentatzen baitza, ez? Horren die, kompetentzia transbertzal asko landu behar ditxugunak, eta gu gure baitxan hori da lantzen duguna, ez? Ez da bakarrik ezagutza tekniko hortan geratzia, kompetentzia gaitxasun horrik lantzia beharrezko ikusten ditugu, eta hori da hortan ibiltzen gare. Baitza, ez? Hartu emanian, denbora danien, enpresakin. Enpresak ze behar daukien, ze lanpostu daz, ze talentu behar dauen, eta hortan egokitzen joaten gara, ez? Guk eskaintzen dugun eredua duala da, hau da, ikaslia hasiera batetik ja enpresa mundua ezauketan doia, orduen, beti gaz enpresakin harremanetan eta ezauketan, ez? Ze behar da zen. Eta gu langile moduan baitxan, ikustot, gure baloretako bat bai da, garapen pertsonal eta profesionala, eta profesional horretan bai da zer da motibatzen gaitxuna, mantentzeko enpresan bertan, zer helburu ditugu, zertan ez itxu bigara, guk ez itxutzen dugu ikaslia, baina gau ez itzen joan bigara, enpresa dantan pasatzen den moduan, orduen, hortan aritzen gara eta oso garrantzitsua da guretako talentu hori eukitzia beti bizinuan, bai. Talentuaren kontu hori adibidez, enpresek hitz egiten duzuenean, nabari duzu ezuek ere, badagoela kezka hori, badagoela kezka orokor hori. Bai, guztiz. Bai, talentua, mantentzeko talentu hori, azkenian, esan dauen moden hasiarrek, hiritara faten den pertsonak, o beste herrialde batzutara, ikusten debelako, hemen bertan, igual ez da zelako lan duinak, soldata duinak, orduen, bai jendia kanpora faten da lan duin baten bila eta ezin dugu hori, onartu, hemen alegin du bigare eta hori, esan duzuna, erantzun gizuna igual ez da enpresena bakarrik, hortek aratau doia. Hor, baina pentsatzen du gainera lehia ez dela izango bakarrik, hemen pentsatzen du talentuaren kontu hau, ez dela Euskal Herriko edo Debagoieneko kontu bakarrik izango, hor lehia zeuen artean, enpresen artean bertako enpresak ez, baina mundu mailako edo Europa mailako enpresen artean ere egongo dela. Gaur eguneko gazteak kanpora joten dira, baina kanpora esaten duenean ez bakarrik hiriburutara, beste herrialde batzuetara, soldata hobeak euskalako. Orduan, gu gero esate dugu, ez daukugu talenturik, baina ies egiten lagatze edo. Orduan, zeo zer gehiago egin behar da gure aldetik. Zer da hor desberdin egin lehikena, eta dago gako hori, hemen geratzeko eta hemen mantentzeko pertsona horrek euren karrera bat, ez da proiektu bat presentatzen badiozu, igual,
soldata ez da bakarrik, gauza asko dare ez bidean. Soldata bakarrik ez da izaten, baita da proiektu bat ez ikustia eta hori bideratzea. Nik bakarrik igual gitzeko zen, bai ikastetxeekin, haur eskolekin, lanbide heziketakin, horrekin danekin alkar hartuta, Eimar Jakola honi bizkat aurrez. Egia da, nabaitzen hasi dela, Euskal Herri mailan bertan be, ingeniaritza elektronikoak geroz da gutxiago gara. Orduan, edo ikasketak ez direlako itxen, edo gentiak beste batzuk aukeratzen dituelako. Orduan, hasi garaia somatzen, enpresa hondizetara premia badauzela ia. Eta orduan, txikizok eguneko bildur hortan gauz. Hurrengo gaira egingo dugu, teknologia berrietara, nik uste dut, hau, erronka berbagai saio honetan egingo ditugun edozein maingurun bueltan, aitzutengo den gaietako bat dela, teknologia berriak eta enpresak. Zela ari dira eragiten, Ester adibidez, ez da? Dikarren, teknologian ematen ari diren aurrera pauso hau guztiak, pentsatzen dut, asko hoberako izango direla, baina mehatxok ere ekar ditzaketela, ala? Nik teknologia bera aukera bezala ikuste dut. Mehatxu baino gehiago aukera bezala esaten duguna. Gure lehiakortasuna badago, zelabait, produktuan desberdintzian eta zehozek gehiago ematian, orduan teknologia izan leke gure giltza hor. Beraz, nik aukera bezala gehiago ikusten dut, mehatxu baino. Eta historian ikuste dut, teknologia bai sortu leke, ez da bai da ez, hau onerako txarrako nik uste dut erabilera izan lekela onerako txarrako. Guk hartu berdeu, guk lehiakorrago izateko. Eta zentzu hortan ikusten da lan baldintzak hobeak dira, prebentziorako lagundu leike, merkatuko ezagutza ekartzeko, mila modu dare, teknologia hori gure ganatzeko, eta ez produktutan bakarrik, baizik eta zerbitzu bat ematerko orduan, edo mila arlotan, orduan mehatxu baino aukera nik hola hartzeat. Zuek adibidez, Asier? Gurean, lehen pizkata aipatu dut, ez da daukagunok zerbitzutako perfila, egon behar dugu dauden berdintasun guztietara begirata. Lehen esan duten bezala, itxutu barik, eta bat itxutu eta gero ondo erabiltzea gauzak. Eta logika batekin, esan dut, inteligentzia artifiziala gabe, urbilu zeitzezke, automozioa da hor, jomuga, dana bateriak izango ete dian, ze etorkoan horrez, orduan, hor ere, fabrikatzaiekin egon, bereikin hausnartu gauzak, ze proba egindikin edo ez, eta ez, pizkaz, zirriborro guzti horren barruan, bestenan, itxoratu itezea, eta gainera ez duzu, gainazko gauzarik egiten, egiten duzuna bakarrik. Burua sartu ikusi, baina hori egin behar dena da, astero gauzak ondo erabili, eta atentu egon, baina, eta bere garrantzia emon ere gauzai, itxutu barik, ze gupe, adibidez, guzazpi lan gara, eta danak harriko banitu bihar inteligentzia artifizialan, bezera nun lagatzen ditxute bai, eta nire eguneroko noin ez dit inteligentzia artifizialak diru ematen. Egia da, etorkizunera, pentso barko nukela ze garrantzi uki behar duen. Baina horrek ez doztak entzen be egunerokoari utzi behar dutzatenik, eta... Teknologia berrietara egokitzak inbertsio aldetik, adibidez, ez? Pisu handia dakarren, ondo aztertu behar den, inbertsio hori gine aurretik, horretan ere basabiltzaten pixate tentuz ibili behar esaten duzuen? Inbertsioak beti inberdi atentuz, baina teknologia nik beti beharra, ikusten ze begiratu behar bat, ikusten desunean bai bezura daukala behar bat, edo barruan daukagula behar bat gainditzeko, orduan begiratzen duzu aplikazio konkretuetarako, eta ja gu ez gazten teknologian inbertitzen aplikazio konkretu bat ikusi barik. Ja, badakizu zertarako eta ze onura ekarriko izun barrura. Arrizko hartzekotan neurtua. Neurtua eta aplikazio konkretu. Gero, aplikatzen desunean ere, bada nahiko arrizku, ondo atako dan, ez da, gai izango gan, baina konkrezio batekin. Guri tokatzen gaku, hori probatzia eta erakustea enpresei begira. Hau erabegin ezake,
era egokien erabilita gau ekarko dutzu, eta orduan gure lana da gehiago ingenitzan da betzuan ian inguruan azterketa horiek egiten gero enpresetara aldan egokien erabiltzeko. Sistema, egiten dituzuen sistema elektroniko horiek garatzen dituzuenak aldenketa proposenak izatea, ezta? Nola baita esateko. Zuek adibidez, Maider, unibertsitatetik teknologia berriekin bai igartzen duzue, ikasleak datozela ideia batekin, hor badatorrela iraultza bat, hemen dagoela iraultza? Hemen dagoela iraultza, hemen dago. Ja, etorri da, bai, nik uste dut, guk bai ikusten dugu teknologia tresna estrategiko moduan, lehen Ester komentatzen zebien bezala, ez mehatxu bezala, baina gisa da adimen artifiziala, ez? Ondala, urte askotako gauza bada, baina adimen artifizial sortzailea gaur egun gizartera heldu da. Danok dauko esku artean, egunerokotasunean erabiltzen dugu, ja ez da galdetzen zinek erabiltzen dugu, ja galdetzen da zinek ez dago erabiltzen, ez? Gaur egun danok erabiltzen dugu, eta ikasliek erabiltzen dugu, eta justo da zeibitzina komentatzen ez, zelan erabilera, ze erabilera munbijakon orduen, unibertsitate mailan bai gabizitzen hausnarketa neko sakonak, zelan erabiliz, etikoki erabiltze hori, gero be eukial dauen arrisku danak, ziberseguridadian aldetik bai, teknologia honik bai, azkenian bai eragin aldozkut danoi. Ez ja lehen bere garaixan bazan igual enpresa haundixi bakarrik gaur egun Debagoieneko enpresak txiki izen dabe, bai gaz igual horren aurrian, ez? Orduen, bai gradu ezberdinetan bai lantzen ditugu gai ezberdinak eta hausnarketa sakonak itzen ditugu zelan erabili, nola erabili. Zibersegurtasuna aipatu duzu, mehatxu esaten nuenean ez, igual pixatu hortik zijoan, zentzu horretan neurriak hartu behar izan dituzue zuek, aurrek ikusten duzu, akaso ez dizue aparteko ardurarik eragiten? Hartu behar, mehatxu hori hor dago, eta, basegon, nik uste dut, adimen artifizialan aurretik ere basegon eta hor pausuak eman behar izan dira, oin, esango duke, arriskua daukogu informazioa igotze deula eta zein jakin nun azaltzen den informazio hori, ez orduan gehiago da babesa baita, ez bakarrik inor zure etxean sartzian arriskua hori basegon, oin da, zela guk ez deun, kanporatzen informazioa, gure informazio konfidentziala eta balore bat daukana. Orduan, zela zaintzen duen gure informazio hori, nik uste dela ziberseguretik gain doiana. Gu saldu geike gure gratis gure ezagutza. Eta hori babestu beharko zeo zera. Orduan da, babesetik kontu oki behar dana. Bai, guk ziberseguridadea oin dela 2 urtero lan hasi izan, hor bazetorrela normatiba europear bat eta mundu mailan lehen betzute zian, horrelako erasuak eta gainera zerako dirutzak ordaindu behar izan zituzten enpresa batzuk informazio hori berreskuratzeko barriro, eta orduan, gu be hasieran hori be gure antena bezala daukogu, hori adibidez ari garaia, aztertzen, eta badaukogu lankidetza bat hor sortu zen ikerlanetik eta Orbik enpresa, eta beraiekin kolaboratzen dugu, behar baten hori guztia txertatzen, baina hor bide laguna topatzen duzuz, eta beraiekin lehen eta behin aztertu, eta geure bezeroia hori eskaini gehinkien, eta inteligentzia artifiziala zentzuetan jokatuko dugu ikasi, beste batzuen gandik, eta gero aplikatzen. Baina ziberseguridadea gisa da, aurten izango da ja Europan bai trenei, bai erosetako komunikazioei aplikatuko jake produktuei bai, orduan dana dauz konektauta internetera, dana dauz konektauta komunikazioetara, eta orduan komunikazioetan txertatu lehikin edo zein eraz hori nola aurre egin, ez? Orduan, bai da, unik izango duke, bai eran, bai ikerlanen berapen asko landu da bela, unibertsitatetik bai, orduan ez gazela, baizik eta atentu egondan foko bat izan dela. Aurrera egingo dugu, eta etorkizuneko lanpostuez eta etorkizuneko langilez hitz egin behar dugu segidan, eta hezkuntza kontuak direnez, Maider oraingoan ezeurekin hasiko dut. Zentzu horretan badakigu, enpresek, hemendik 10-15 urtera, zelako langileak behar dituzten, ikusita zela doan, ez? Teknologiaren garapena zela doan, zela gauza batzuk, berez aurretik denbora asko eraman zitzaketenak gaur egun botoi batekin egiten diren, baina kaso beste gauza batzuk behar diren, ez dakit, ez? Enpresek badakite zelako langileak behar dituzten, eta zentzu horretan hezkuntzak zer egiten du, ez? Langile horiek formatzeko nola bait.
ze lanpostu egongo dien, nitzoz hor ez jakintxasuna dago ondion. Hor ez dakigu, hori ez, ziurgabetasun honetatik, gutxinaka moldatzen goia. Segisa da, azkenen gurtietan, bai fangalera moldatzen lanpostu ezberdinetara, bai sortuko dielan postu berrixak segurenik teknologian bitxartez, desagertu gutxi batzuk igual oso autonomoak dienak, baina batez be, nire uste zingo dena da egokitzu. Gaur egun itxen ditugun lan horrik egokitzu lehen komentatzen gauena. Ez da hainbeste jakintza tekniko eukitzia, baizik eta kompetentzia eukitzia, ez? Kompetentzia egoera berrixetara ohitzeko, moldatu alizateko, kompetentzia digitalak izatia, kritikotasuna, ez? Niretzako oso importantia da, eta galtzen da bien gauza bada, eta adimen artifizialak bai induzkuna da, kritikoak izan bigara. Norberak, ez da, adimen artifizial sortzaileak ez daten duzte erantzun bat ematen duz, eta ja honekin eraketan ez. Ezin da hori zen, ez? Eta etikok erabili bihu, eta jakin bihu zer dan ona enpresatako estrategia mundu hori, norberan esku dau, pertsonan esku dau. Eta hortan ezitzen dugu, orden unibertsitateen partetik nik ustot bai dakugula lan handixa itxeko zelan, pertsonak ezitxu bihar ditxogun lanpostu berri edo adapta o moldatu bideen lanpostu horreitara. Zuek enpresetatik ere horrela ikusten duzu, zabiltzatik ikusten, akaso, abilizia konkretu batzuk beharrean, abilizia edo kompetentzia orokor batzuk beharko direla? Bai, ez talentuan ez berbaiten dugunean hori da gaitasunak eta kompetentziak eukiparetu pertsonak, eta garbi euki behar dugu nun dagoen gure balorea, postua bera eta gaur egiten ditugun tarea konkretuak ez duke zertan hola izanik, eta hor laguntzaio aldin badaukagu hori erresago egiteko hobeto, eta hortik jungo dira postuak eraldatzen. Nik baita badakit iraultza bat izango dela, postuak ez dakigu zela bukatuko, zertan bukatuko da ben, edo sekula ez da bukatuko, jarraipen bat izango da, baina puntu horretan postu, zela esplikatzera izen, postuetan iraultza hori, joan berdeu, positiboki ikusten, ze blokeatu egin geike. Hartu geike gauza txartzat, baina demografian kalera bat dago, eta bestalde batetik postuak baldin baduku laguntza bat, erresago egin geike lana, beraz ez daukugu pertsona guzti horren beharrik, ez talako egongo, ez da, bueno, kontra esan bat emateu, zela ez geizki ulertzea, lanpostuak galduko ditugu, beraz, ez dugu eukiko jendea, problema dator demografia arazo batetik, eta inteligentzia artifizialarekin lortu geike zerbitzu ematea, lehen bezalako ona edo hobea, eta mantentzia kalitatezko lan bat garen ontzat. Akaso beste behar batzuk ere sortuko dira, ez? Teknologia berriekin, seguru bai, beste lanpostu batzuen beharrak, ez da? Desberdinak. Nik hor, esango nuke, lehen aipatu duzu, lehen erakargarri egiten enpresak, eta oin geuk egin baritzu eurak erakargarri. Aldatu da pizkat angulua, hor ados naube bai, askotan gazte barri zehi bagedautzo golako bildur bat, bai, honek gaber zelan atuarko etedian edo, baina hori guztot bizon aldetik egin bat lana. Enpresa berape ezin do bakarrik itxi langile hori, eta hor ez badao lehendik kultura bat lanian eurak txertatzeko, erok ikusteko ze eredu dagoan enpresa hortan lana itxeko, ze kultura, nik guztot errezago izango dela, hau da, eurape dano izan gara gazte, dano izan gara soro, dano izan gara amezlari, baina, itxibikak amesten be, oingo gazti, eta ados nau, geube egokitu biko garela, baina nik espentza hona daukat gaztien eta guztot, egin behar dugula da, enpresetatik bai lan bat, eurei harrera hona egin, erakutsi zer izango den lan hori, zeitasun nahi dauzkaten babesa emon, besteekin jokatu duen antzera. Hauek, behar badatoz beste teknologia batzuk erabilita, oin adibez, etxeko lanan, telelana eta asko entzuten da, ez da. Hori beganoa zehitzen bat da, eta era konfiantzazko egoera baten,
Ba, zehitzik ez. Hori behar nik uste dut, bildurra galdu behar jakola horako, blokeatu itxeza, ez gurien ez dautele lanik. Eta barriari bakarrik bango gotzat, eta sarrei ez dutze sekula eman, hasi beharko sarrei emoten. Eta orduan, pizkat nik uste dut hor, igual dala egokitze lan bat tokokoaku. Eguneko tokatzen gagun bizela, sarrekin, zein berrizekin. Hori da, akaso orain dela 5 urte adibidez, telelana aipatu duzu, ezta? Enpresetan asko planteatu ere ziren egingo, ez? Telelana egitea. Posible zan. Eta posible zan. Ikusi genuen gero posible zela, Inok ezta? ez genuen martxan ipintzen. Baina egoera etorri zanean, gai ginen eiteko. Eta egun batetik bestera martxan ipini izan. Eta enpresa guztia joan zen etxera, eta etxetik kenduta fizikoki, lan batzu dare fizikoki egin behar dianak, eta momentuz ez dauke telelan eukera, baina beste ofizinatan egiten dian lanpilak, eta zuzenean gai izan ginen, bilerak egin gabe, hori falta mota izan da ez, baina pertson, nik uste hurbiltasun hori, horre esatezan ez, bueltan, ez dia gehiago, ez dia ingo bilerak fizikoki, eta, alako, ez ga bueltatuko, eta bai, bueltatuga oso gogorra da. Bilera mantentzea, kamara baten atzetik, eta gertutasun hori gabe. Baina, pertsona soziala garelako. Baina hortik aurrera, bai dia, etorri, hobekuntza batzuk, eta erabiltzeko etorri dianak. Eskenen behar batetik etorri zen ez, baina nik uste hori eskenen mantendu indala baitza ez, igual ez da telelana hori ezaz etxian eguneko unian lanian, baina bai behar batetik sortutako ikusi izan aukeria zauela, flexibilidadia eskaintzen dutzula zure ongizaterako bai ez, norberaren ongizaterako, flexibilitate hortarako, eta orduen, mantendu indan gauza bada ez, enpresa askotan bai mantendu da, orduen, bere alde honak baditzu, ez? Akaso lehen aipatu duzen balio erantzi hori, ez? Lanpostua eskaintzerako orduan, hori izan daiteke, ez da? Talentua mantentzeko aukera bada. Bizarren kasuan horren ondoren ja geratu egin da, ez? Normatiboki, bai alde batetik, flexibilidadea aldetik ez daukozu zertan auki onartuta telelana egiten dezula egun bat edo bitan, baizik eta medikura joan berde goiz baten donostiak eta gero beste puntan geratzen da arrazte, eta handik lan egon, ardura donakin hitzekin, eta hori posible da. Edo inok eskatzen du, astero nahi duelako modu hortan lan egin. Behi aukera dare bai flexibilidade aldetik, edo lan egiteko modu bat, badabuzkan egoeratik, izango dana. Hurrengo atalera egingo dugu salto, minutuak ere aurrera doazkigulako, eta elkarlanaz eta bertakotasunaz hitz egingo dugu, azkenengo erronka moduan, ez da? Esaterako, erakunde publiko eta enpresen arteko elkarlan hori, ez? Nola aurre ikusten duzu, edo nolako izan beharko litzateke aurrera begira? Momentu honetan badago, ez dago, eta zelako izan beharko litzateke? Masier, zeukea. Aipatuko, ez da, baiera, hain zuzen, sortu gendun be bai, ez geunkelako bakarrik, enpresa txikizok arazoak geneuzkan, denok jente falta, kompetitibide falta, elkar ezagutzarik ez, eta orduan, hemen baiara sortu gendun, hain zuzen, horri forma moteko, eta hor ezinbesteko da, bai udalekin eta lan eitxia, eta euren txertatzen ere zetuten ez, talentua da pertsona mantentzeko, ez da, ezinbesteko da, eskaintza kulturala egokiz eukitzia, etxe bizitzetan eukitzia lekua, garraioa orekatu eukitzia, orduan, guk elkarlan hola ulertzen dugu, da, enpresok, baiera gauzan enpresok, gure ikuspegia da, udaletxeekin euren planetan parte hartzea eta ekarpen egitxez, onura ekonomikoa sortuko dugu, baina baitxe guk eskaini torkizun bat herrialde honi, baiara honi, eta baitxabe elkarlanian bai universidadeekin eta horri ematen dut osotasun bat. Horda nik uste dut galduin bat dela pizkaten bilduraz, ia da gube baiaran ja hoi enpresa sartu garenean, diputazio gaten nor garela. Bentsat taldean zoiaz da, ze txiki bakarrik baldin mazoia esan inor, ez da orduan, galduin bat jake behar bildurra nik uste dut instituzioei, eurape prestegoten dira, eskaintzak ekartzeko, igual behar bada, oin distantziaz narinaz, ez da, Donostian egotia foru aldundia badakar bere arasua, ez da, pizkat urruti geratzia, zonalde hau, baina
bueno, egin behar dugu bizkat hemendik indarrain, eta, bueno, eskaintzek dukun, proiektuek dukun, ez bakarrik esan diru behar dugu, diru esatarako ez, behar dugu auta, orduan, plangintza egokizekin ikustu dut, zinbesteko dela enpresak herrizekin lotzia eta elkarlan hori itxia, bai. Adibidez, Dikar, Mondragon taldearen barruan dago, egoerak berdin kudeatzen dira banaka, bakarka joan da edo talde baten babesean? Bueno, nik uste talde bezala erresago joten diala, bezala bakoitzak egin behar du lan hori, eta zaila da, daukuzu enpresa bera aurrera atatzeko, mila, eta erakundeekin, erlazio hori ere denbora da, azkenean denboraren gestio horretan, asko, gu Mondragonen egon da, egia da, hor sare bat daukagula, interkooperazio sare bat, errez eitzezaku erozein problema daukagunean batekin hitzein, edo esan, betorri ikusi leite deunez, bakoitza duzkan praktika honak gardentasunez erakusten dira, beldur gabe, igual beste enpresa bati, ez dezu esautzen, eta ez dezu, honek zer nahikote du, konfiantza hortan, eta nik uste dut Mondragonen bertan egoteak balore handi badala hortako interkooperatzeko, eta gero berak ekartzen duen hori ingurumena, dugu zentro teknologikoak, unibertsitateak, eta zehozerren beharra da honean, segitun topatzezu bide bat o aukera desberdina bintzat saiatzeko. Eta netzat hori importantea orduan, baiara gerturatu gehiago, obitu da den, danera ere ezin da izan, baina beharrezko izaten dela, eta erakundeetara jaiz batekin edo ez bihar generalagoak landuaz, ez partikularrak egon lehizke, bihar partikularra, baina badanonak dian biharrak, eta nik uste dut komentatzen garen erronka handiak, hori politikoki ere irtenbidea bat eman bertzaiola, eta entitate publikoetatik ere bideratu egin behar diala, normatibak edo bideratzerako orduan ezagutza hori, euren gertutasunare eurake gerturatu beharko lukete, enpresetan zer gertatzen den eta hor zer da hon. Zuek adibidez, Maider, unibertsitatean, pixa bat ikerlari zentzu horretan ari zaretenan ikusten duzuen badagoela ez dakite, Euskal Debagoiena edo Euskal Herri mailan nola bat dieteko elkarlanerako joera bat beste leku batzutan ez dagoena, enpresen eta erakunde publikoen artean adibidez? Bai, nik uste dut, gu Debagoienan bai galera elkarlanian lantzekoa, junta hau itxen garela, lehenek esaten gana, soziala gara, gizarte moduen soziala gara, eta gustatzen jaku elkarlanian aritzia. Zin gara, aztu azkenien, Mondragon korporazioa bez sortu zanean bere garaian, gizarte ez egonkor batetik, gizartean beharra zauenetik, hortik sortu zan, eta hortik ikusi zertara etorri den gaur egun, eta guri behiguela pasatak jaku, diru laguntza bat eskatzera goi esenian diputazioara Europa mailara baitxa, korporazioan babesakin joetia, bertako enpresakin batera, horrek azkenen beste injarra bat ematen dutzu, eta ikerketan hori azkenen diru laguntza eskokin ibiltzen garenean, ikusten dugu naturaltasunez urtetik jakula korporazio bertan da zen enpresekin, beste enpresa batzukin elkarlanien aritzia, eta talde multidisciplinarrak itxia. Bakoitza bere espertiz, bere jakintza hortatik, talde oso potentiak urreten, eta hemen Debagoienan enpresa oso onagak gaz, eta dauko, eta orduen, ondo etorten da, danok elkarren artean lan eitxia, eta holan nazioartekotzea, da lehiakorra bak izatea, hori balio erantzi hori esaten gauna lehen baitxa, holan lortzen da, balio erantzi hori hemendetik aderatau. Bertakotasunaz hitz egin dugu izan ere, entzuten ditugu, ez dakit nongo multinazionalek hemengo enpresa bat itxi duela, ez duela itxi, zentzu horretan, Debagoienean horretarako arriskurik ikusten duzue, horre, hemen dagoen sareak hori nolabait ekiditeko aukera ematen duela uste duzue? Niretzat berezki, enpresen jabeko tzan dagon arriskua, eta horrek ekarri leiken ezagutza edo enpresa galtzea etor liteke. Orduan, arrisku hori kontutan oki behar deu. Debagoienak berak arriskua dauka, beste leku guztio bezala, esango genuke kooperatibak izan da zailago dela,
jabekotza eta gure lur mengotasunakin daukagun lotura handia da eta zaila da inor etortzea eta kooperatiba bat erostea. Baina gaur egun badare enpresa ertain txiki asko familiarrak izan dianak eta zeinen eskutan bukatzen duten horrek luzera bide bat zabaldu leike horko ezagutza kanpora joateko. Orduan niretzat bai da zaindu beharreko puntu bat eta momentu honetan ematen nahi dena, familiak eramandako enpresa asko inon o kanpo inbertsore batzuk etortzen dira, fondoak, hori inpertsonalago ezin da izan, orden horrek ez dauka sustrairik eta alako kezka bat nire bintza sortzezat horrek zekarreko duen luzera. Zuek adibidez, enpresa txiki ertain? Enpresa txikixekin guk lehen ez dut aipatu, baina gisa da, guretzat Mondragon talde hemen egotiak, gure bezeroa dira, eta gupe bereekin elkarlan handizia eukidugu beti, eta guk enpresa traktore bezala beti, eran bertan dauzko harremanak, eta horrek ez daukentzen bata bestekin. Deni ustot, enpresa txikixok daukon bermeetako bat dala bintzat, batzuk kooperatibekin eta akordio dauzkogula elkarlanerako, SP motzerako, epertain luze barako bai, orduan, Europe berben bat ematen dozkuela, guri eskuteko beste leku batzutara, eta orduan ezinbesteko direla bai hemen dauzan enpresa handizak, gure etorkizunerako argi dugu. Bukatze aldera egin behar dugu, eta azken erronda batekin hasi dugu, eta azken erronda batekin bukatuko dugu. Etorkizunera begira, erronkei begira, gure enpresen erronkei begira, zen mezu, zer esatea gustatuko litzaizueke azken mezu moduan? Ester, kasu honetan zeuretik hasiko dugu. Nik eraldatzea izango litzaken etzat hitza zela egokitzen gan egunero eta zela eraldatzen ditugun gure bai postuak, bai enpresak, gero gure ongizate maila mantendu da egun. Egin ikusten dut isla bat garela, Euskal Herria eta Debagoiena isla bada, eta zaindu beharreko isla bat danon artean orduan. Danon aldetik behar da proiektu hau isla hau zaintzia, eta eraldatuaz. Nik gitzuko nioke isla hori erakargarri indegun, gozagarri indegun erakargarri, hiriburuai eta bitxi bari, baina eta daukagun urtetako metatu dugun jakintza eta guzti hori erabili daigun egokitze lan hortarako. Maider, bukatzeko. Nik izango nagoen bukatzeko ikuspegi positibo bat dik, alderdi positibo bat dik ikusi bihula, ongaritz egiten segonkortasuna, ziurgabetasuna dauela, teknologia berrixa, baina nik uste dana aliatu bezala ikusi biogula eta sortzen ditugun sariekin benetan gai garela etorkizun baten bebai adaptago izateko eta moldatzeko dozin egoretara, orduen positiboki ebstot bukatu diko gauela bai inguru hau. Nola baitu hori, ziurgabetasunez betetasi dugun bai ingurua, zuk esan dakoa, baikor bukatuko dugu. Maider Elortza, Asierri bai Barriaga eta Ester Korta. Eskerrik asko, hiruroi ere, gaurkoan gure gonbidapena onartu eta ona etortzagatik eta pixka bat, gure enpresen egoera hau, gaur egungo egoera eta etorkizun egoera dituzuen erronka hau guztiak gurekin parte jatzegatik. Eskerrik asko hiruroi eta beste bat arte, eta ikusentzuloi zuei ere eskerrik asko gaurko saioan zehar gurekin egotagatik. Espero dugu gaur hemen esan direnak ere zeuendako baliagarriak izatea. Laizter itzuliko gara, erronkak berbagairen atal berri batekin, eta hortxe espero zaituztegu. Hurrengora arte.